106 milioi, hau da gaixotasun profesionalen tratamenduak, urtean dakarkion kostua Euskadiko osasun publikoari. Datu hau lanak eragindako gaixotasunen lehenengo Euskadiko mapatik ateratuta dago, Osalanek egindakotik hain zuzen ere. Ikerketa dauzkan ezaugarrikin, estatu mailan lehena da. Ikerketa berritzaile hori Osalanek egin du eta hori esker lan gaixotasunen euskal mapa zehaztu al izan dugu eta beren kostea ezagutu al izango dugu. Ikerketa oinarrizko baliabidea da lan gaixotasunak eta bere kostu soziala jorratu al izateko. Kostua oso altua da eta gaur egun osasun publikoak ordaintzen du. Lehenengo azterlan horrek, agerian uzten duenez, 1980 urtetik 2008 urtera, 13.500 lanbide gaixotasun baino gehiago jakinarazi ziren. Hauetako 171 gizonak dira.